Kaixo, egunon! Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Ondo? Ondo? Bai. Bueno, ni Mikel zu? Patri. Patri, urtazkotarako, Patri. Berdin. Bertakoa zara? Ez. Aiba. Ni kolonoa naiz. Ez naiz hemengoa. Oso ondo iruditzen zait, kolono zara eta nongoa, Patri? Ni aretakoa. Aretakoa, Bai. Bizkaitarra orduan. Bai. Aiba, eta zer egiten du bizkaitar batek, hementxe alegria dulantzin. Bai, gizu maitasuna etorri nintzen. Ze politazta. Bai. Eta senarra nongoa da? Senarra autoktonoa. Autoktona. Bueno, baina ez esan hori, Que si no igual me mata. Zebera Bilbokoa da, Amiga. Beraz, Bilbon jaioa. Vale. Eta 2 urtekin etorri zen. Vale. Esaten dute bilbotarrak nahi duten tokin jaiotzen dirala, ezta? Ez. Ez? Bilbotarrak Bilbokoak. Bilbon, vale. Argi gari zaigu. Eta zenbat urte etorri zinatela, Patri? Ba, nik 23 urte neuzkanean. 23 urte zen itunean. Bai. Eta baduzue familia? Bai, badazkoagu 2 ume. Ba. Baina Bilbon jaioak, Jo, piztu. Hemen bizi dira, baina Bilbokoak baita. Autoktonillos, ez da daiteke. Beraz, esan diozu etorri zinela, 24 urtekin. 23. 23 urtekin. Eta nola gogoratzen duzu lehenengo eguna herri hontan? Ba, nahiko gogorra. Gogorra? Bai. Zergatik? Osea, joan nintzen supermerkatura, eta ni nator aretatik. Han ezagutzen gara lo justu. Bizilagunak eta hola, baina ez herri osoa. Ordaintzerakoan, zegoen emakume zahar bat. Galdetu zion kutxazainari. ¿Y esta quién es? Eta ni digo, qué descarada. Esta la de Crespo. Eta ni lehenengo guna eta badakiten hor naiz, lehenengo gunean ja ezagutzen zituzten. Ai, ba, Dios, vale. Eta se kontrola, ez da? Eldu nintzen etxera, ama, ¿dónde me he venido a vivir? Fíjate, impresioa, ez da? Bai, Crespo, ja kontrolatuta. 23 urtekin. Claro. Bai. Izan zen bizkat gogorra, baina bueno. Baina gero ondo. Bai, orain oso ondo. Barkatu, Patri, jantzionekin, Ez ni naiz dulantziko alguazila. Bale, dulantziko alguazila, bale. Ez ikusten izan nola fosforito jantzita eta esan dut, ez dakit moda dan edo, beraz, oin pixkat, zuzera jendea kontrolatzen duna, ez da? Bai, ni kontrolatzen ditut guztiak. La de Crespo, ojo, la de Crespo. Bai. Patri, ikusten zaila, koltsakin hemen eta zer da mazo, maiketakoa? Ez, mapatzak harrapatzera joango naiz orain. Ojo. Bai. Mapatxea? Mapatxe. Mapatxea, Ameriketako, bai, bitxorik. Koladillada eta kareta. Eta alegria dulantzin, araban mapatxeak daude? Dago arazo bat, jendea erosten ditu mapatxeak eta gero eskatzen ditu. Maskota bezala hartzen dituzte. No, fastidio, ez ditu, jendeak mapatxeak erosten zituten. Eta gero eskatzen dituzte eta hemen ikusi dute bat. Hemen dik mapatxe bat da bilordun. Impresionatuta gaten mapatxeak daudela jakinta. Arriskutsuek izaten dira, koska egiten dute? Bai, dira nahiko agresibak. Bai, pizkat ostitxarra dakatela. Bai, egunean zehar egoten dira lotan, eta gauean deben dar la tabarra eta lan. Nik lehen guzu bat berdina dakat, bai. Lehen guztia lotan da, gauean agotatzen. Impresionante, lagunduko izut, Patri. Bale, kaiola daukat, todotan. Kaiola, orduan daukau, operazion. Operazion mapatxe, bai. Vale. Bueno, guazen operazion mapatxe astera. Ze behar dugu, Patri? Kaiola daukadala hemen? Ojo, el Cristo, kaiola, ematen duzea leopardo bat hartzeko edo tigre bat edo euskalo. Ibai hartzen jarri behar dugu. Ibai hartzetatik ibiltzen dira. Bale, lagunduko izut. Alegria dulantzeko abentura, mapatxearen eiza. Bai, japa, kondu, Bai, nahiko traketxa naiz eta kontuz, Japa. Eskatu, nahi. Japa, gazen. Bueno, hementxe jarri dugu kaiola, toki estrategikoan, hementxe zubi azpian. Osea, mapatxeak igual erreka ondoan da ibiltzen dira? Bai, ibiltzen dira beti Ibai hartzetatik gora eta bera. Bizkat bere tokin jazta, bizkat erreka ondoan edo Ibai hartzean edo hola. Orduan, hortik etortzen bada, sartzen da zuloa dauka hor eta geratzen da barruan. Mapatxe batez ze jaten du? Sardinak. Sardinak, sardinak. Bai. Hau zein gara, lata ireki eta barrun jarri? Bai, ireki. A ver, osan menentxe.
Lata eta guzti, edo ez? Ez. Ah, bale. Usaiaz, bosi eta guzti jartzen nahi zeit, Bueno, hementxe gaude, mapatxe harrapatzeko sardina jartzen. Eskabetxe. Ba, hori. Zer gehiago, Patri? Ba, oso golosoak omen dira. Golosoak dira, Bai. Eta orduan, nubeak gustatzen zaizkie. Nubeak? Bai. Mapatxeak nubeak jaten dituzte? Bai, zera, Beraz- azukrea usaina daukate eta Bale. gustatzen zaizkio. Beraz, hau jartzen dugu eta Bai, poltsa osoa? ez. Ez, Bi edo hiru? Gero hiru, bale. Olongi, Patri, Hola, ondo. primeran. Eta mapatxea sartuko da mendik eta barruan gelditu Bai. litzateke, ezta? Aha. Hementik sartzen da eta ezin da atera. Ah, bale. Bueno, hementxe daukagu amua beraz, ea mapatxe hori egunen batean harrapatzen dugun. sorte daukagu. Ea sortea daukagu. Zula zei, Patri, zure eginkizunetan lakar gaitu, zati ni egunian zehar pasako naizea Primera. eroriren, bale, eta bestela abisua emango. Bale, mila esker. Eskarrik asko dana, gali, Patri? Bale, Nahi zuti. zunian pixka, zatik hemen hanka bustitzen nahi zaizkit, Bai. ea mapatxea harrapatzen dugun. Bueno, Patri, eskerrik asko denagatik. Zu ezagutu eta jarri nintzen zure esanetara. Esaten dan bezala, todo por la Patri. Bueno, kolonoa zara, baino ez kanpoketarra zarelako. Baizik eta Ameriketako kolonoak bezala mapatxeak izatzen zabeziltzalako. Hori da asuntoa. Bueno, ikusi dezue, herrian fugitibo badabil. Zer da mapatxe bat? Ojo al Kristo. Mapatxea ere herritarrak bezala. Aurrena kolonoa zen, dagoen autoktonoa da. Hemendik aurrera, mapatxea ikusten dutenean esango dute. Ahí va, mira el mapache, ¿cuál? El de Crespo. Osa, Patri, udaletxeak kamara txiki bat jarri du garaje batean eta mapatxearen notiziak badazkau. Hementxe daukau bideo bat erakusteko. Ikusi mapatxea herriko katuen laguna eginda. Ikusi dezagun. Ara mapatxea. Ikusi, ojo al Kristo. Katuak dauden duan, hortxe dijua. Tiki, kontuz, baskariak endu eta ojo al Kristo, ikusi mapatxea zaharrizko dakan. Impresionantea. Mapatxea gaina, herritarra bezala, tripafina da. Zergatik ez du edo zer gauza jaten. Jaten ditu nube arroxak eta sardinak. Armando, apuntatu, rezeta berria, hortxe da, kasu gozaltzeko. Bueno, normalean, pertsona bat edo txakur bat edo animali bat galtzen denean, jendeak kartela jartzen ditu. Nik kartel bat ekarri dizut, ea mapatxea harrapatzen dezun ikusteko. Ea zer irutzen zaizun, hementxe daukau. Oesten bezala, guanten, mapatxe, Le Crespo. Herrian oso ondo integratu da, Baiola eta guzti. Eskerrik asko, Patri.